arratsalde on da eskerrik asko hurbildu zaien guztioi. Gaur, Elorrioko Txintxirri ikastolako familiak elkartu gara, hezkuntza komunitateari, Elorrioko herriari eta oro har gizarte osoari gure zinegona eta aldarrikapena helarazteko. Eta gure elkartasun oso adierazteko kaltetutako familia guztiari. 3 urte igaro dira, hezkuntza saila matrikulazio irizpide berriak aplikatzen hasi zenetik. 3 urteotan ikusi dugu familiak urduri eta beldurrez hartzen dutela erraza eta gardena izan beharko litzatekeen tramite hori. Aurtengoan, gure familien artean zaurgarritasun maila handiago omen da, eta ondorioz, hezkuntza sailak erabaki du ume zaurgarri bat herriko beste ikastetxe batetara joan behar dela. Egoera honen aurrean, ikastolak eta familiak alegazioak aurkeztu genituen, eta familia ikastolan geratzeko eskaria helarazi genion hezkuntza sailari. Berriki gainera, helegitea aurkeztu dugu Jaurlaritzan helburu berdinarekin. Ez zaigu bidezkoa iruditzen hezkuntza saila egiten ari dena, eta ez diogu inongo zentzurik ikusten. Hainbat arrazoitan oinarritzen dugu gure iritzia. Bat, zaurgarritasuna neurtzeko modua ez da argia, ez gardena, ez da egokia ere. 2, zaurgarritasunaren kontzeptua bera baztertzailea da eta aurre iritziz josita dago. 3, zaurgarritasun egoera egonkorra eta aldaezina dela uste izatea atzerakoia da guztiz. 4, urte batetik bestera zaurgarri ez zaurgarrien arteko langa aldakorra izatea onartezina da eta injustizia bat gehiago gehitzen dio prozesuari. 5, Elorrion ez dago desorekarik ikastetxen artean zaurgarritasunari dagokionez. Eta horrela izan da, ez du zentzurik 2 urteko gelan umeak ikastetxe batetik bestera bidaltzen aritzeak. Eta 6, ez gara zenbaki hutsez ari. Kaltetutakoa ume bat da, familia oso bat. Ume honek ikasturte osoa darama ikastolan. Bertan egin zuen hasierako moldaera prozesua, bertan hasi da katamarrean lehenengo eta oinez gero, bertan esan ditu bere lehenengo berbak, bertan hasi da ikaskide eta irakasleekin harremantzen eta mundua deskubritzen. Bere bizitza erdia ikastolan egin du. Eta orain, beste ikastetxe batera bidali nahi dute. Berarentzat arrotz eta ez ezagun izango den ikastetxe batera. Hau guztia azaldu ostean, argi eta ozen adierazi nahi dugu ondorengoa. Ez dugu onartzen, hezkuntza sailak ume zaurgarri bat beste ikaste batetara bidali nahi izatea. Erabaki horrek ez du Elorrioko errealitatea aintzat hartzen, eta ez du inongo arazorik konpontzen, sortu baizik. Gure ikastolak familia guztientzat ditu ateak zabalik, zaurgarriak zein ez zaurgarriak. Ikastola aukeratzen duten guztiek bertan jarraitzeko eskubidea dute, eta eskubide horren defentsan lan egingo dugu ikastolako familiok. Eskubide berbera aitortzen diegu beste edozein ikastetxe aukeratu duten familiei, haiek ere berdin kaltetzen baititu hezkuntzak. Hezkuntza sailari eskatzen diegu bertan bera uz ditzan Elorrion bideratu nahi dituen leku aldaketak. Familia bakoitzak aukeratutako ikastetxean mantendu ditzan bere seme-alabak. Hezkuntza sailari eta Elorrioko udalari eskatzen diegu herri mailako hezkuntza maila eratzeko pausoak egin ditzaten. Erakunde publikoak eta ikastetxe guztiak bertan ordezkatuta egoteko aukera emanaz. Seguro gaude, era honetako topagune batekin, gai izango garela, gure herriko hezkuntzak dituen erronkei elkarrekin aurre egin eta konponbideak bilatzeko. Eskerrik asko.